Ba, Emausen, proiektu konkretu baten bitartez ari gara lantzen, elkarrekin ez proiektua deitzen da, eta proiektu honetan jakintza eta sorkuntza kolektibotik erlazio eta espazio parte hartzaileak sortzean datza. Konkretuki, laborategi sozialak ari gara sortzen, parte hartze komunitarioa eta inklusio soziala sustatzeko eta ahalbidetzeko. Eta horien bitartez sortzen diren ikaspenek, emango dute aukera gomendioak emateko era metodologiko baten bai zerbitzu sozialei eta arlo honetan lanean dauden hirugarren sektoreko eragilei. Laborategi hauetako bakoitza Gipuzkoako leku desberdinetan ari gara garatzen, bertako gizarte eragileekin eta gizarte zerbitzuek hala identifikatuta baztertze egoeran edo arriskuan dauden pertsonekin. Proiektu txiki hauek, era esperientzial eta ludiko baten ari dira enfokatzen, parte hartzaile guztien gaitasunak eta interesak kontuan izan ez. Eta, hauen bitarte sortzen diren ikaspenak eta gomendioak, sare komunitarioak eta rekurtso komunitarioak indartzeko balioko dutelakoan gaude.